Bueno, eguerdion, hasiko gara. Alderdi politiko bakoitzeko zinegotzi batek hartuko du hitza eta bere izenean eta kideen izenean hartuko du kargua. Xabi? Zu? Unon, Patxi Ibarguren Etxeberria, Itxaso Lekuona Legorburu, Asier Mingo Arruabarrena, Aitor Lucas Solano, Amaia Miner Canflanca, Ainara Atorrasagasti Gurizar, Aitor Huizi Izagirre, Urko Lazkoz Fernández, Oier Agirresarobe Lizaso, Kristine Rodríguez Polaina, eta neure izenean kargu hartzen dugu eta hitz ematen dugu gure egitekoa ahalik eta hobekien beteko dugula. Blanca. Ni, Blanca Alvejo, Andoni Amonagaiz, José Antonio Cuesta, Miriam Vázquez, Mikel Gurutzeaga Zubillaga eta Ismael Gantxegi eta nire izanean kargua onartzen dugu eta zintzo beteko dugula hitz ematen dugu. Ricardo. María Jesús Ruiz Ochoa eta nire izenean Ricardo Crespo Rubio, Euskadiko Sozialisten hautetsiak garenok konstituzioa, Gernikako autonomia estatutua eta beraien ondorioz dauden legeak errespetatzea agintzen dugu Hernaniko zinegotzi garen bitartean. Jaione. Kaixo, egunon. Nik Jaione Aristregik hau, hitza ematen dut, nire eginkizunak ahalik eta hobekien beteko ditudala. Eskerrik asko. Bueno, orain, alkatea... Barkatu, Andoni, ni. Zu? Yo, Lourdes López Gorrochategui, me comprometo a cumplir con mis responsabilidades lo mejor que pueda y sepa. Orain, alkatea aukeratuko dugu. EH Bildu, hautagairik aurkezten alduzu alkatetzarako? Zaren izenean, nik nire burua Xabier Lertxundi Astasoinzarra aurkezten dut alkate izateko. EAJ-PNV, hautagairik aurkezten alduzu alkatetzarako? PSOE, hautagairik aurkezten alduzu alkatetzarako? Ez, uko egiten diogu. Elkarrekin Podemos, hautagairik aurkezten alduzu alkatetzarako? Bueno, hau ikusita, alkate aukeratzeko bozketekin hasiko gara, eta horretarako zinegotzi bakoitzari banamanan deituko dizuegu, bozka eman dezazuen. Bueno, hasiko gara. Xabier Lertxundi Astasoinzarra. Patxi Ibarguren Etxeberria. Itxaso Lekuona Legorburu. Asier Mingo Arruabarrena. Aitor Lucas Solano. Amaia Miner Canflanca. Ainara Atorrasagasti Gurizar. Aitor Huizi Izagirre. Urko Lazkoz Fernández. Oier Agirresarobe Lizaso. Miren Kristine Rodríguez Polaina.
Ricardo Crespo Rubio. María Jesús Ruiz Ochoa. Andoni Amona Reiz Gómez. José Antonio Cuesta Sole. María Blanca Alberro Aranzasti. Miriam Vázquez Vecino. Mikel Guruzeaga Zubillaga. Ismael Ganchegui González. Jaione Aristregui Cao. Lourdes López Gorrotxategi. Bueno, eta orain, botoen kontaketakin hasiko gara. Txuria, Itxuri, Xavier Lertxundi, Xavier Lertxundi, Txuria, Xavier Lertxundi, Txuria, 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 Xavier Lertxundi, Txuria, Xavier Lertxundi, Xavier Lertxundi, Xavier Lertxundi, Xavier Lertxundi, Xavier Lertxundi, Txuria, Xavier Lertxundi, Xavier Lertxundi. Bueno, kontaketakin bukatzeko, 10 bozka Txuri, 11 bozka Xavier Lertxundi Asteazu Intzarrari. Beraz, udalbatzarrak Xavier Lertxundi Asteazu Intzarra izendatu du udal honetako alkate gehiengo osoz. Beraz, Xavier, hartu zure lekua. Egun on denei, makila hau hemen utziko dut denen eskura, guk edo nik eskutan hartu balin badet ere herritar guztiona dalako eta horren seinale hemen aurrian denen aurrian guztia. Egun on esan bezala guardion, eskerrak ematen hasi nahiko nuke, lehenik eta ben guretzat hain une unkigarria dan hontan gurekin konpartitzea etorri zeaten guztioi eta momentu hau gurekin gaur hemen bizitzagatik. Eskerrak eman, nire alkatetzari babesa eman diozuenei, niregan konfiantza jartzeagatik.
Maiatzaren 28an izan genituen hauteskundeak eta hauteskunde horien emaitzen ondorioa da gaur udal korporazio honen osaketa nola izan den. Aprobetxatu nahiko nuke bide batez eskerrak emateko EH Bilduren hautagaitzaren izenean gure aldeko hautua egin zuten pertsonei. Eta gure aldeko hautua ez eta beste alderdi politiko baten aldeko hautua egin zenutenei adierazi nahi dizuet elkarlanean segituko degula. Udal hau ez dalako alderdi bati edo bestiai bozkatzen dietena, udal hau herritar guztiena dalako, eta guk argi daukagulako, orain arte egin dugun bezala, datozen 4 urtetan ere, Hernaniko 20.000 biztanle ingururentzat gobernatuko degula. Eskerrik asko baita ere zinegotzi ardura gaur hartu dugun guztiei, Ricardo, Maria Jesus, Lourdes, Jaione, Mikel, Ismael, Andoni, Miriam, Josean eta Blanka, Etotzeko jazu bereziki esker bereziak ematen, nire hautagaitzak ematea taldean eta gobernu taldea osatuko dugun kidei eskerrik beronak ematen, eskerrik asko, Oier, Kristine, Urko, Aitor, Ainara, Asier, Amaia, Aitor, Itxaso eta Patxi, benetan eskerrik asko denak elkarrekin, Hernani hobetzeko lan asko egingo dugu. Hasieran esan dut maiatzaren 28ko hauteskunden emaitzen ondorioz izan dela udal korporazio honen osaketa eta emaitza haietatik irakurketa eta konklusio asko atera daitezke segurazki, baina nik bi konklusiotan edo azpimarra nahiko nuke. Lehenengo izango litzateke hauteskunde hauek izan duten abstentzio maila altua, bai? Eta hor seinale badago. Eta hor herritarrek esan digute instituzioak gero eta urrunago bizitzen dituztela. Eta guk guain hautetxi kargu hartu den hontan hor badaukagu ardura bat. Izan ere instituzioak eta kasu hontan udalak bere biziko garrantzia badutelako herria organizatzeko eta herritarren ongizatean eragiteko. Esan bezala, buelta bat eman behar diogu horri eta guri dagokigu buelta horri ematea eta ardurari gurea da, ez? Beharrezkoa dalako, argi gelditu da emaitza hauekin, beharrezkoa dalako politika egiteko beste modu batzuk martxan jartzia, gobernantza eredu berrik martxan jartzia, herritarrekin zuzeneko harremana izango degunak eta herritarrak beraiek inplikatuak sentituko dianak udal erabakietan. Hernani jarri dugu eredu, gobernantza eredu berri hori martxan eta datozen 4 urteetan eredu hortan hobetzen jarraituko dugu. Eta jarraituko dugu herriko erabaki estrategikoak herritarrekin eta herriko eragilekin batera hartzen. Ikusten dugulako udalak klabeak diala, erronka asko datozkigu datozen urteetan. Erronka asko, herri mailaz haratagokoak ere badianak, globalak ere badianak. Eta gaurtik hasi behar deu horiek prestatzen. Sinisten dugu eta benetan sinisten dugu, bakoitzak gure herritatik, udalgintza tresnatzat hartuta, garai hauek markatzen dizkiguten erronka globalei aurre egiteko eredugarriak izan gaitezkela eta ziur nago Hernaniko udalgintza ere eredugarria izango dela erronka hoiei aurre egiteko. Eta aipatutako maiatzaren 28ko hauteskundoien bigarren konklusioa izango litzateke, azpimarratzea gustatuko litzaidakeena, herritarren gehiengoak politika aurrerakoien aldeko bozka eman dula. Eta gaur, hau azpimarratza oso importantea iruditzen zait, gaur goizean zehar eta segurazki ordu hontan bertan, Hego Euskal Herrian eskuin espainolistari lekua ematen ari zaizkiotelako. Eta datozen egunetan ere arriskua dagolako eskuin espainolista Gipuzkoako Foru Aldundian ere sartzeko. Eta nik, nire izenean eta udal talde honen izenean adierazi nahi dizuet konpromisoa hartzen degula, ezkerreko politika eraldatzaileekin aurrera jarraitzeko. Batetik hori dalako herritarrek eskatu dutena, eta bestetik argi daukagulako ezkerreko politika horiek diala herritarrei benetako eskubideak bermatzeko aukera bakarrak, ez gainontzeko politika ereduak. Gure lehentasuna hernaniarren ongizatea dalako eta horrek egon behar dulako politika publiko guztien zentruan. Zaugarrien alde, murrizketa sozialik gabe, politika aurrerakoi eta eredugarriak martxan jarriz. Eta azken urteetan, hortan haitu hemen Hernaniko udalian buru belarri lanian, eta esan dezaket erreferentzia lortu degula hortan. Eta aprobetxatu nahiko nuke eskerrekin jarraituz momentu hontan, azkeneko urteetan bidelagun izan zaten Araitz, Kristina, Estitxu, Ane, Alex,
matxin, isa eta kolori eskerrik beroenak emateko. Zuekin abiatu dugu, orain sakonduko dugun bidea. Politika aurrerakoiak aurrera eramatia izan da gure betebeharra eta izango da datozen 4 urtetan. Eta aipatu nahi dut hortan ere ezinbestekoak diala Hernaniko udaleko langileak. Eta eskerrak eman nahi dizkiet Hernaniko udaleko langilei. Eta publikoki babesa adierazi nahi diet azken egunetan, hainbat udal departamenturi, azken egunetan batetik eta bestetik jasotzen ari diren eraso eta kuestionamendu hoien aurrean. Nere babes osoa. Bueno, argi da, ospakizun egun bat da gaur, baina lanian hastia tokatzen zaigu, lanian jarraitzia tokatzen zaigu, eta argi esatizuet pozez eta ilusio handiz hartu degula herritarrek eman diguten mandatu hau. Eta pres gaudela mandatu horri aurre egiteko. Eta nola ulertzen dugu guk herritarrek eman diguten mandatua, gure zeregina herritarren ongizatea bermatza dela, eta hortan jarraituko dugu. Eta eskua luzatzen dizuet ezkerreko politika aurrerakoi, errespetuz eta koherentzia politikoz lanean, elkarlanean aritu nahi dezuen alderdi politikoei. Akordiotara iristeko eta elkarrekin hernaniarren bizitzak hobetzeko eta hernani erreferente izaten jarraitzeko. Horretarako proiektu aurrerakoia independentista, feminista eta euskaltzalea daukagu. Guk, gure talde hontatik, gure esperientzia, gure gaitasuna jarriko ditugu, eta orain arte egin dugun moduan ahalik eta erantzun onena ematen saiatuko gara, eta zin egiten dizuet, zintzotasunez eta gardentasunez egingo degula lan, hori dalako politika ulertzeko gure modua. Ez dagolako beste modurik politika egiteko. Esan bezala, erronka handiak ditugu aurretik, eta seguru izan, datozen 4 urtetan Hernani hobe bat egingo degula. Gora Hernani! Barkatu ingo dugu, urtero ez 4 urtero egiten den modun, korporazio osoak talde argazki bat egingo dugu, eta ondoren agurrak eta horiekin hasiko gara, bestela asko komplikatuko zaigu, bai? Hola, kazetariek ere erresago.